Gaurkoan sexual liburua aurkeztera nator, beste plaza batzuetan egin dudan bezala. Aurtengo ikasturtean argitaratu berri dudan liburua da, Elkarren eskutik, eta bertan 9 istorio erotiko biltzen dituen. Liburu honen sormen prozesua aspaldikoa da, izan ere orain dela urte batzuk hasi nintzen horrelako errelatuak biltzen, idazten, eta apurka-apurka ehundutako produkzioa da hau. Azken boladan gehitxo hau idatzi nituen, liburua borobiltzeko eta, baina batan batzuk orain dela pare bat urte edo. Iturri desberdinetatik edaten dut, bai. Testu inguruak sarritan nigandik, bai, nire bizitzatik, bizipenengandik oso hurbil daude. Aipatzen dute okeinuak egiten dizkiot euskaltegi munduari, eskaladari, mendiari, niretzat erabat ezagunak diren testuinguruak dira eta horietan oso eroso moldatzen naiz, mugitzen naiz. Nik neu ere horrelakoetan protagonista izan eta sentitu naizelako, baina gero tira, badaude bestelako ukituak, ez da, esango dugu erotikoak, sexualak, pasarteak, eta guztietan argi dago ez da, gero bakoitzaren autuak daude jokoan eta hemen gonbita, irakurlarentzako gonbita da besterik ez. Keinu egin nahiko nioke Jon Anduezari, orain dela gutxi ezagutzeko suertea izan dut idazlea, Jon Andueza idazlea. Berak ere aurkezten du liburua, orain dela gutxi aurkeztu bere liburua, Luaren itzala. Eta keinu egin nahi diot, berak bere literatura horrela sailkatzen du, ezta? 14 urtetik 89 urte bitarteko gazteei zuzendutakoa. Nire ustez liburu honek luke edaderik, mugarik eduki beharko. Hau da, gazteek nik uste dut asko disfrutatu dezaketen liburua dela, tematikagatik, pertsonaiengatik, hurbiltasunagatik, hizkera, euskara errazagatik ere, baina zergatik ez, helduentzako ere aproposa izan daitekeela, zikera tabu batzuk apurtzeko edo entretenitzeko. Hasiera batean idazten nuen, edo hasi nintzen poesian, eta egia esan poesiak nolabait ona ekarri ninduen. Idazten nituen poemen artean baten batzuk erotikoak ziren edo kutsu erotikoak zuten, euretariko bat hartu nuen, eta errelatu forma edo tankera eman nion. Horrela aurkeztu nintzen lehiaketa batera, lehiaketa horrek beste batera eraman ninduen. Nolabaiteko onespena jaso nuen, babesa, sariak. Esan liteke hori izan zela hasiera, eta gerora Gaztezulo izeneko euskal aldizkarian ere kolaborazioak egin izanak, duda barik. Durangoko azoka ez da berria niretzat, idazle moduan ez behintzat, orain dela urte asko, 2016an bertan aurkeztu nuen nire lehenengo poema bilduma lagun batzuekin batera, poema ilustratuak ziren, eta oso esperientzia polita izan zen hura. Gogorra, aldi berean garai hartakoa, baina oso intentsua. Oraingoan ordea oso desberdina izan da, azkenean ez dakit, maila prest geneukan edo nuen, edo ez dakit, heldu nintzen estanera, bertan egon, disfrutatzeko, literaturaz disfrutatzeko, gozatzeko beste zerbait izan. Ez dut izan inongo presiorik, aurkezpena zoragarri izan zen, komunikabide batzuetan irakurri dut, oso jendetsua izan zela justo liburu honena, eta hori ere postekoa da. Harrera ona izan duenaren seinale, salmentak ez dakit, egia esan ez dut gauza handiri begiratu, baina esan didatenagatik nahiko ondo saldu da. Tira, input oso interesgarriak dira. Gustatuko litzaidake datorren ikasturtean zerbait berria argitaratzea. Ez du inolako zerikusirik izango errelatu erotikoekin, momentuz. Nok jakin etorkizunean agian bai. Oraingo honetan mendiari heldu diot, eskaladari, ni eskalatzailea naiz, mendizale amorratua, horri parada eskaini diot eta ia, aurrera doan.